Bai, Mikel, baitu, lagorren galdera ingo dizut, eta gero alde ginduko gara bion artean erantzuten galderak, ez? Odi, bueno, nik parte hartu nahi dut, eta nik uste dut gogo eta maia ipintzako, ez, bion artean. Lagorren galdera, hau izango izatek, ez? Ostiralean enbat sindikatuak, okelaren azpi sektorearen eta laberaren inguruan gogo eta eskatu zion esko jaurlaritzari. Nota de prentsa data zuen, eta telebiztan da egertu zen, Euskal Telebiztan. Nola ikusten dezu planteamentu hau, ez dator berandu eskakizun gau. Eta baita ere galdetu dizut, galdetu nahi dizut, uste lehen gaztien ere bai, irratian eta bai enba eta eme, atera zirela Bizkaian, Bizkaiko iltegiari buruz hitz egiten, ez? Nola ikusten dezu planteamentu biak, ez? Bai eskolabela, iltegiak, zein da zure, zer jarriko zeneko momentuetan? Bueno, lehenengoa, eskolabela. Osea, nik uste dut gogoeta aspalditik egin beharra zegoela. Zergatik, Euskadin benetan dirutza jarri dalako mahai gainean promozioa egiten, eskolabelaren promozioa egiten, horretan zintzoak izan behar gara, diru asko jarri da eskolabeleko produktuak indartzeko, baina asuntua da, berriz ere, heltzen garela muinera. Muina ez dala zaindu. Ez nago bakarrik hitz egiten produkzioaren ekoizpenaren inguruan, ez? Baino bai, esaterako beste label batzuk eta beste marka batzuk bai zaintzen dutela promozioa, baino baita ere zaintzen dituzte produktoren egoera tekniko-ekonomikoak ere. Zan nahi dut, diferentziazio bat lortu nahi baduzu, ez da bakarrik diferentziazio marketingekoa, baizik eta baserritarren egoerana ere. Prezio ezberdinduak, hobeto ordaindu, zaindu ekoizten den haragi guztia, baserritarra zaindu, kontsumitzailea zaindu, eta kasu honetan, arrautz gehiegi jarri behar dira promozioan, baina baserritarrari heldu zaion etekina oso murritza izan da. Ez maz, momentu batzuetan, labeleko haragia produktoreari egonda merkatuaren azpitik. Eta hori zelan izan daiteken kalitatezko marka bat berezitua merkatu batekin zaindua, ez zaintzea oinarrian dagoen atala, ez? Ez dakizu zelan ikusten duzun. Bai, nik ez dakit, burua dakat ideia pilo batekin, nik uste dut hor, azkenean, eskolabelari buruz ari nizitz egiten, nik uste dut hor, zaindu behar zirela produktoreak, harakinak, funtsezko izan ziren hasieratik, eta hor, behazan, beraien mesua zabaltzea, ez? Azkenean beraiek behar zuten protagonista izan, bai eskolabelean eta ondorioz merkatuan ere bai, ez. Horre, komite batzuk potentzia behar ziren eta mesua landu egin behar ziren hasieratik. Eta pena izan da, harakinen kopurua, gizarte guztian, ez? Berruz dijoa, baina nik uste dut harakinak funtsezkoak izan beharko zutela bai eskolabelean edo beste edozen marketan kalitatezko okela saltzeko. Hasieran eskolabelean hasi ginean, label frantsesak soilik harakinetan saltzen ziren, ez ziren distribuzioan saltzen, ez? Zergatik bat badago ere bai, ez? Claro, baina hori da zaintzea, kasi hasierako parte horiek, ez? Eta horiek ez dira zaindu, egia esateko. Haragian, baina beste produktu batzuetan ere. Eta gainera beste produktu batzuetan ez da zaindu ez da ere ekoizteko modelua, oinarrizko gauza bat dela gero kontsumitzaileari mezu bat helarazteko. Edo erabilidan irudia, baserritarren irudia, beste gauza batzuk sartzeko. Zan nahi dut, hor badaude sakon egiteko hausnarketak, eta baita ere, bat importantea zergatik, gero eta produktore gehiago ez gauden eskolabelaren barruan, zergatik ez da kompatibilizatzen beste ekoizteko modelo batzuekin, berriz zergatik jotzen da homogeneizazioa eta kasi industrializazioa, ez? Orduan, hor buelta asko eman daitezke eta gainera danak baliogarriak eta importanteak
bestela, hemendik urte gutxi batzuetara ez dugulako izango. Beste bigarren gogo eta edo, Bizkaiko etikari buruz zer esango zenuten? Jo, bani, ez ni, bedarbide moduan, elkarte moduan, hausnarketa sakon bat egin dugu honen inguruan. Eta gai honetan, benetan, ez dakizelan esan, baino mina sortzen dizkigu gauza asko daude. Lehenengo gauza, Aldundiaren, ez dakit ze adjetiboa erabiltzea, baino Aldundiaren gure proiektua, Belardi proiektuan, egon dira beti beste alde batera begira, egon gara 10 urtez lan egiten, eta beti erantzuna beraien babesa jasotzeko izan da, beraien ahalmena ezala, kompetentzia ezala, ezin zutela ezer egin, ez dakit zer, eta bapatean Orduñako zentroa jartzen da martxan. Markatu, Mikel, erralderen urteetan ere erantzuna atzeko da zen, Hori da, osea, baino jode, sektorean egon diren proiektu referenteak, edo momentu honetan montatzen ari garenak, referentzia puntu bat nahi dutela lortu egiten diranean, eta sektoretik egiten diranean, eta harakinetik egiten diranean, erantzuna beti da ez. Eta orain hori eginda dagoela, orain kasualidadea ikusten dute beharra beste ez bakarrik hiltegia, baizik eta Orduñako modelua Bizkairako eramateko beharra. Pues claro, beharra dagoela. Hori guztiz ados gaude, beharra dago. Baina zeren beharra dago. Berriz ere hasiko gara hitz egiten Bizkairako hiltegi bakarraz, berriz ere hasiko gara hitz egiten Espainiako iparralderako hiltegi erraldoi bat eginez beste lan batzuekin edo beste lan batzuek gehituta, zatik eta edo transformazioa, hasiko gara berriz bueltak emoten modelu horreri. Osea, beti insosteniblea ikusi dan modelurantza, edo agian beharko ziren Belardi moduko beste 2 proiektu, beste 2 eskualdetan territorio guztia hartzeko aukera guztiak, aukerak emateko baserritar guztiei eta harakinei, por supuesto, eta ez dakit deszentralizatu prozesu hori ez erortzeko berriz poterearen batuketan, eta orduan eske momentu honetan horretaz hitz egitea, gogora hori erakartzen nau berriz erraldera, eramaten nau burua, nik uste nuen pasatuta zeuden eztabaida batzuetara, ez? Berriz hasiko garela hitz egiten del matadero de Bizkaia. Ostra, ez dakit. Eta hori, egon dala sektorea antolatu dana izan dela kapaz, Orduñako proiektu txikia, baino duin bat martxan jartzeko, eta beti beraien erantzuna da, ez bakarrik Aldundiarena, baita ere sindikatuena. Jode, mintzen gaitu, sinceramente. Baina ezin dugu esan ez dugunik nahi, obviamente, behar dugulako. Orduña bezalako proiektua behar dira beste komarka batzuetan. Baina ez gauza monolitiko bat eta gauza bakar bat Bizkaia osorako. Hori ez dugu uste. Eskerrik asko, Mikel. Ez horregatik.